Gaur hasi arteaga daukagu gurekin, Disleki Debabarrena elkartetikan antolatutako ekimen bada. Eta, Disleki Debabarrena badaramagu bat urte ikasketa zailtasuna dauzkaten gaztiekin, dislexia daukaten gaztiekin lanean, inguruan tokatu zaigulako hainbat famili batu bera, eta urte bat daramagu, eta beti saiatzen gara zerbait egiten dislexia nazioarteko egunean bueltan. Eta izan zen dislexiaren nazioarteko egunean. Dislexia daukaten gazte zailtasuna dauzkate batez ere irakurketa eta idazketa, baina horretaz gain, eta hori da beti ezapen lana, ezta? Baina horretaz gain ez zailtasun batzuk ere agerian jartzen dira, adibidez kirol arloan, eskumat ezkerra bere izterakoan, eta beste frustrazioak eta etortzen dira kirol arlotikan ere bai sarritan. Orduan, gu gure gaztiekin lanean, arlo desberdinak saiatzen gara ikutzen, urtez urte, eta kirolari dagokionez eta ongizate emozionala eta gure gaztien ongizatean laguntzeko kontatu dugu behin baino goizotan hasi arteaga, batzuntzat ezaguna izango da, beste batzuntzat igual ezain beste, baina kirol munduan behintzat kirolari profesionala izan dakoa eta goi mailako hainbat kirolariren coach eta mentore izan da, ezta? Orduan, pixkat berakin adostu gendun, entzaldi hau antolatzea. Normala iruditzen zaizue neurodivergentzia bat duen pertsona batek kirola utzi beharra neurodivergentzia bat izategatik? Normala da? Tamalez gaur egun bai. Arratsalde on denoi, gaurkoan dislexia eta kirolaren inguruan hitz egin nahi dizuet, badirudi bi mundu oso ezberdin, ez? Dislexia eta kirola. Eta galdera batekin hasi naiz, pixka batzuen atentzioa sartzeko eta benetan ematen durako normaltzat hartzen dugula, baina nire ustez ez luke normala izan behar, adibidez lateralidade arazo baduen pertsona batek horregatik gustoko duen kirol hori utzi beharra. Denok gara ezberdinak, hau da, hasier ni dakidala, ni munduan ni naiz bakarra, ni. Eta zuzara bakarra eta bera da bakarra eta bakarra. Eta aldi berean nik uste pertsona bezala denok balio berdina dakagula. Gizarte egotiko honetan gero daude estandarrak eta kategorizatzen ditugu. Eta segun eta ze koloretakoa zaren, balio duzu gehiago gutxiago. Edo segun eta zenbat irabazten duzun, edo segun eta zelan postu duzun, gizarte bezala balio gehiago edo gutxiago duzu. Baina pertsona bezala denok dakagu balio berdina. Uste dut, bizitzeagatik bakarrik denok dugula balio berdina. Eta ez gara hori ondo onartzen ari edo ez gara hori errespetatzen ari dislexia duten pertsonekin. Eta zergatik da, sinismenak ditugulako sistema honek sortuak txikitatik. Denok izan gara edukatuak sistema tradizional eta industrial batean, hezkuntza sistema industrial batean. Nonzuk ez badituzu gizarteak edo sistema jarritako kanonak betetzen, hau da, denoi izaten digute exitua dela zuhaitz bat, bai? Eta zuhaitz horretara igotzea, izan diru ez dakizelan postu lortzea, izan familia bat sortzea, izan kirolari profesionalizatera iristea, izan bizitza lasai bat izatea, edo lokesea, jartzen digute zer den exitua. Eta zuhaitzera igotzea, esaten digute denoi exitua dela. Baina, zu tximino bat zara, zu lohi bat zara. Eta ni delfin bat naiz. Ez gara inorez, denok gara ezberdinak. Baina denok igo behar dugu arbol berdina, zuhaitz berdina. Claro, tximinoa azkar igoko da, errez egingo du. Lehoia kostako zaio eta igoko da. Baina delfina ez da iniz igoko. Eta orduan ez egiten dugu, nola ez dituzun ikasketak, nola kostatzen dizun irakurtzetea, zu delfin hori ibaiera. Eta ibaian gora, sufritzera, hor. Eta hau ikusten dut egunero nire bezeroekin, non ari diren konstantemente bizitza bat bizitzen, ez dutena gustoko, lana egiten gustoko ez dutena, beraien bizitzaren irutatik bat igarotzen 8 ordu egunero, gustoko ez duten lanpostu batean, aguanta ezina den jefe baten ondoan. Zuak dituz ez sufrimendu duen hori egunero, eta barruan zenbateko insatisfazioa sortzen duen. Eta gero etxera joaten zara, eta potatzen duzu, gehien maite duzunekin, eta gero kulpatzen zara. Eta gero asteburu iristen da, eta deskonektatu beharra duzu. Izan parranda, izan alkola, izan opor beharra, izan deskonexio beharra, izan kirola, bia deskape bezala, zerbait egin behar. Eta zergatik da, txikitatik kapatzen gaituztelako, esaten digutelako, ez baduzu ikasketarik,
ez baduzu titulaziorik, gizarte honetan ez duzu balio. Eta nirik hori ikusten dute egunero. Jende dago sufritzen, gustoko ez duen lanpostu batean, aguantatzen den jefe baten ondoan, eta esaten diate, baina ni nola joango naiz? Zizakat ikasketarik? Zizakat kurrikulumik? Dakago hain sartuta buruan, zuk zerbait diru bat irabazteko, eduki bat duzula, edo titulazio bat, edo ikasketa batzuk, nik ez baldin badut, nik ezin dut, ez da egia. Ez da egia. Zenbat Ferrari ikusten ditugu unibertsitatetan, ez daude hor. Ez, orduan da lana gogorra eginda. Zenbat Ferrari daude minerietan, ez dago. Orduan, ez da lan gogorrak, ez da ikasketak zure ematen dizuna bizitza seguru bat, bizitza lasai bat, ez. Ez dago hor. Norberen hazkuntzan dago. Bizitza ez da segurua inoiz, inorentzat. Eta titulazio batek ematen dizuna da, uste bat bizitza lasaiago bat edukiko duzula. Baina ez da horrela. Bizitzak olatuak ditu, eta gu nahi dugu olaturik ez egotea. Eta olatu txikiren aurrean beldurtzen gara, eta orduan arazo badugu, problema ditugu. Eta zergatik ez dara bilikatzen surferon batzutan. Zatik gu surferon batzuk baldin bagara, bedin da olatu handia izan da ere. Nahi dugu, etorriko da. Baina pres gaude eta disfrutatzen dugu. Eta nik uste bizitza hori dela. Bizitzaren exito hori dela, esperientziak bizitzea. Eta arazoen aurrean hartzen dugun perspektiba, hartzen dugun ikuspegia. Ezintasun desentzia dagoenean, Bai. nun bilatzen bere puntu, bera posible atzeko puntu hori. Zuk ezin duzu bera zoriontsu egin. Ez? Nola? Zuk ezin duzu inor zoriontsu egin. Zure ekintzekin, zure hitzekin, ari zara probableago egiten gauza batzuk lortzea edo beste, baina ez. Niri hemen etortzen norbait eta piropo botatzen dit, eta nik esan dut, ze majoa, eta ni zoriontsu nago, edo que queda bien, eta ni zoratzen nago. Ez nik berak, egun hona goten izan, eskertzei zut etortzia, eta eskertzei zut lan utzi eta nirekin egon eta hori. Baina egun txarratu nien, berare utzi geratzen da eta nire utzi geratzen diz, hori... Ez, zure responsabilitatea da, zu txik ez geratzea, zu ari zara kondizionatzen esaten ari zara, eta zu zoriontsu bazaude, ni zoriontsu nago. Claro, orduan jartzen ari zara mochila bat bere gainean, izan zite zoriontsu zergatik bestela ni, eta orduan zu ez zara responsabilitate egiten ari zure zoriontasunataz. Eta orduan behar duzu bestea, orduan jartzen ari zara karga da bestearen gainean. Hori da maitatzea. Maitatzea da, nik desio dizut honena, aunque eso a mí no me incluya, aunque mi interés no lo incluya, aunque tú tengas un mal día. Ez da, ez digute erakutsi zer den benetako maitasuna. Benetako maitasuna ez da, zu ondo egoteko, zu ondo bazaude ni ondo nago. Zergatik orduan esaten ari garena da, nire zoriontasuna dependitzen duela zutaz. Nik hori somatzen du. Ez da horrela. Ez da horrela. Ez, zergatik zure zoriontasuna ematen dizu, zoriontasuna da emozio bat. Zure ematen dizu zure pentsamendu batek. Eta zure pentsamendua zuk sortzen duzu, interpretatuta errealitatean zer gertatzen ari den. Baina egiten duzu zuk 24/7. Zuk interpretatzen duzu, aita triste dago, nire burua, aita triste dago. Eta ni zoratzen naiz. Eta nik ikusten dut zure aita horrela, eta esan dut, gaur erronka handiagoa dut, nola alaituko dut nire aita. Eta erabiltzen ari zara bera, zu gehiago bultzatzeko. Baina bere responsabilitatea da bere zoriontasunarena, zuk ezin duzu inor zoriontsu egin. Zergatik orduan esango zenukela baita ere bizitza izoratu beste bati, ezin diozu. Hitzez eta ekintzez ezin diozu. Fisikamente bai. Baina ez dut uste fisikoa hitz egiten ari zarenik. Ez. Horregatik. Nire partetik benetan berriro mila esker, zuen atentzioa, zuen bizi denbora jartzeagatik, eta mesedez zerbait eramaten baduzu hemendik, izan da aplikatzeko. Jarri duzu zuen bizitzako ordu bete bat. Dakazuen garrantzitsuena da bizitzen da zuen bizi denbora, zuen atentzioa. Ordu bete bat jarri didazu, niri. Orduan, zerbait esalditxoren bat edo eman baduzue, ate hortatik ateratakoan izan da praktikara pasatzeko. Zergatik teoria deno dakigu eta deno dakigu zer egin behar den. Gero, praktika galdatzen du bizitza, praktika galdatzen dugu realitatea. Praktikara paseta, hortara gonbidatzen ditut. Mila esker.